Saltzea bada gaurko egunean, nere ustetan helburu. Komisio bat egoteagatik, eta zu hartu apuru. Jo Mikel Tabiok hementxe gabiltza, bertxotan biok buru. Ta komisiori lasai egontzu, tabernan gaztauko du. Tabernan gaztauko du. Garai batean gai jartzaileak, zuena bertsolariak, zuen alproka itxura. Lau bertso eskas abestu eta dirua poltsiko barrura. Baina Eibarren ez da onartzen legezarreko ohitura. Orain jendea aberasten da bertsolarien kontura. Bertsolarien kontura.